Euskalduna Bilbaon zorioneko gaude. 2025an diru-sarreren marka hautsi egin dugu. 2025 ekitaldia 8,8 milioi eurorekin itxi dugu. Gaur arte erregistratutako kopururik handiena. Jauregiaren jarduera intentsitatea berresten duen emaitza da hau. Mitins esparruaren eginkizuna sendotzen du eta kultura arloaren hazkundea mantendu. Gainera, Euskalduna Bilbaok 111,75 milioiko inpaktu ekonomikoa sortzen du Euskadiko barne produktu gordinean. Gure jarduerak ostalaritzan, jatetxetan, garraioan eta zerbitzuetan duen eraginagaitik. Finantza ikuspegitik, diru-sarreren errekorraz gain, nabarmentzekoa da cash flowa 285 handitu dela 2024ekiko jardueraren egunkortasunari, esparriaren bilakaerari eta gastuen kontrol zorrotzari esker. Batzarren esparrua funtsezkoa izan da. Urteko diru-sarreren 93% sortu du eta nazioarteko bultzadak hazten jarraitzen du. Batzarren fakturazioaren 21% nazioarteko esparrutik dator. Estatut mailako merkatutik kanpoko kongresu eta konbentzioekin. Kultura arloan diru-sarreren 10% hazkundearekin itxi dugu eta sorkuntzaren aldeko apustu argiarekin. Marka kokapena indartuz, tokiko kultura ehunari babesa emanez eta nazioarteko aliantzak eginez. Gure bizitak irakurien programa ere azpimarratu nahi dugu. Euskalduna herritarrengana hurbiltzen baitugu honen bidez. 2025an 76 bizita egin ditugu eta 1427 lagunek parte hartu dute. Jatorri anitzekoak, bertakoak, estatukoak eta atzerriko herrietakoak. Datozen urtei begira 5 ardatz estrategikoetan ari gara lanean. Nazioarteko lidergoa eta maiz posizionamendua, jasangarritasun integrala, kultura berrikuntza, eraldaketa digitala eta euskararen normalizazioa. Eta amaitzeko eskerrak emon. Eskerrik asko hau egunero posible egiten duzuen guztioi. Enpresa antolatzaileei, partaidei, publikoari eta batez be Euskalduna Bilbaoko lantaldeari. Danon artean bikaintasuneko Euskalduna eraikitzen jarraitzen dugu. Bilbao, Bizkaia eta Euskadin benetako inpaktua duen lana delako.